Kaixo, lagunak. Gaurkoan gure osasunaz arduratzen den erakunde batez mintzatuko gara. Gizarte segurantzaz. Gure osasunaz eta guztienaz. Atalau oso garrantzitsua da bai langileentzat, bai enpresarioarentzat. Ikus dezagun nola daukagun gure enpresa dagoeneko badakigu gure proiektua bideragarria dela. Eman diogu gure enpresari mugabarri juridiko egokia ere. Antolatu ditugu gure gizabaliabideak eta makineria. Itz egin dezagun ba gizarte segurantzaz. Gizarte segurantza bi hitzetan definitu beharko banu esango nuke langile garen orok hilero hilero diru zornitzen dugun erakundea dela. Gero erakunde horrek gure diruak osasun zerbitzuak eskaintzeko, langabetuei, ezinduei, familiei eta jubilatuei laguntzeko eta gizarte zerbitzuak eskaintzeko erabiltzen ditu. Antzinako Grezian baziren elkarte batzuk ezin duei laguntzeko. Sunedriak eta hiriak eta eranoak deitzen ziren. Erromatarren artean ezagunak ziren helburu profesionala zuten kolegiak eta helburu erlijiosoa zuten sodatiliak. Eskandinaviako guilda izeneko elkarteetako kideek zin egiten zuten bizitzako arriskuetan eta istripuetan elkarri lagunduko ziotela. Espainian, amaikagarren mendearen bukaeran, kofradia nagusiak garatu ziren parrokien babespean. Euren helburuak erliziosoak ziren. Aldiz, gremioen kofradien helburuak profesionalak ziren. amasei eta amazazpigarren mendeetan anai arteak sortu ziren. Anai arte hauetan, bazkideak jarritako diruaren araberako laguntza jasotzeko eskubidea zuen. Amazortzigarren mendean, kofradiak eta anai arteak debekatu ondoren, Montepioak sortu ziren. Montepioak, batez ere, aberatxentzat eratutako elkarteak ziren, funtzionario, enpresario txiki eta horrelako entzat. Kofradiak eta anai arteak debekatzearen ondorioz, beste entzat lanean ziarduten langileen artean elkarte berriak sortu ziren. Elkarte hauek izan ziren eratzeke zeuden sindikatuen ernamuina. Emeretzigarren mendean zehar, amaika istilu eta negoziazio izan ziren lan baldintza hobeagoak lortzeko asmoz. Hogei garren mendean, mila bederatzieun eta sortziko otxailaren hogeita zazpian, Prebiziorako Institutu Nazionala sortu zen, borondatezko aseguro sistema bati oinarriak jarriz, ondoren ezarriko zen derrigorrezko araudiari bidea prestatzeko.